Oiartzunaldekok, eta lehenengo dugu Elatzeta, Jon Elgorriaga, hemen duzuena, Elgorriaga Almandoz, berak azaldu dugu Bizipoza proiektua, gero izango dugu Txingudiko ikastetxea, sustatzaileen batzordea, eta Txaro Juanena, eta Juaninea, barkatu, azpin zaitazken gori. Juaninea, eta Mailu Altzaga izango ditugu, eta azkenengo aurkezpena izango dugu Eguzkitza ikastetxekoa, eta Aran Alvarezek aurkeztuko dugu beraien esperientzia. Bale, besterik gabe, hitza emango diot Jon Elgorriagari, eta Bizipoza proiektuaren inguruan aurkeztuko dugu beraien egin dutena. Venga, ez duen. Bueno, egunon, ongi etorri, Jon Elgorriaga naiz, eta, markatu? Ez da ditzen. Bueno, ba hoixen, Jon Elgorriaga naizela eta Irungo Bentas auzoko Elatzeta ikastetxetik dator. Bertan 5. urtea daramat eta hizkuntza normalkuntzako teknikari bezala 4. urtea aurten. Lehenengo ingo dizuedana da gure ikasleetatea zein pixka bat kokatu, bai? Eta gero Bizipoza proiektuaren, gure proiektuaren ibilbidea zein zen den gaur egun arte, eta gero sartuko naiz zertan datzan gure proiektua. Bueno, pentsatzen dut beste ikastetxe asko bezala, gure ikastetxean, gure ikasleen errealitatea, hoxe da. Bi guraso biak euskaldunak direnak gutxi ditugu gure artean, naiz eta egia da azken urteetan, geroz eta, poliki geroz eta gehiago diren. Guraso bakarra euskalduna dutenak ere gehiago, bai? Eta guraso biak erraldunak direnak horiek dire gehiengoa. Beraz, horiek aintzat hartuta, euskararen erabilera ez dagun nahiko genukena, eta erran dezakegu euskararen erabilera mugatzen dela eskola orduetara eta eskola eremuan. Gaztelaniaz hitz egiteko joera handia dute. Horregatik, bai proiektu hau eta beste zenbait proiektu egiten ditugunak ere, zuen ikastetxetan bezala, ikusten ditugu beharrezkoak euskararen erabilera areagotzeko. Hori ikasleen errealitatea, bai? Bizipozaren proiektua. Ikastetxea Ulibarrin sartu zenetik, hasi zen eskolan errekreo jolasaldi garaian antolatzen olako jarduerak. Eta hori gertatu zen, Ulibarri programa sartu zen gure ikastetxean, 97, 98 ikasturtean. Eta orduan hasi ziren jarduera xume batekin. Xumea bezain importantea. Lehen hezkuntzako ikasleak, hain zuzen ere 3. zikloko ikasleak, haurrezkuntzara jaisten ziren jolasak egitera. Bai? Egia erran, urten poderioz, ekintza eta ikasle kopurua handituz joan dire. Eta lehenengo urteetan hizkuntza normalkuntzako teknikeriak zuen honen ardura, baina duela 8 urtetik Euskara batzordea sortu zen ezkeroztik, Bizipoza taldea ere sortu zen. Eta gaur egun talde hau da ariketa jarduera hauek dinamizatzen dituna eta antzinera dituna. Ezinbestekoa da beraz irakasleen konpromezua eta parte hartzea. Metodologia hau edo Bizipoza proiektu hau ikastetxean agitzerrotuta den proiektua da. Ikasleek eskatu egiten dute, kasi lehenengo egunetik. Noiz hasiko gara, eta errandu da bezala guretzako proiektua xumea da, baina sakona eta importantea ere. Eta gainera ikusten dugu beharrezkoa euskararen erabilera areagotzeko. Eta listo? Kokatu zaituzet pixka bat, ezta? Orain proiektua. Proiektu hau jolas garaian antzinera ematen den proiektua da. Zein dire gure helburu nagusiak, hiru ditugu nagusiak, bai? Alde batetikan ikasleen interesetatik abiatutako ekintzak antolatzea, bigarren ikasleen artean euskararen erabilera areagotzea, eta hirugarrena euskaraz hitz egitera behartu beharrean beraiek hitz egin nahi izatea. Eta hau da
erran dezakegu importanteena edo. Ez dut uste azalpenik behar duten, zen nahiko garbiak dire. Nola egiten dugu hau? Lehenik eta behin, ikasturte hasieratik, irailaren azken astean edo, ikaslei pasatzen zaie ohar bat, papertxo bat, non galdetzen zaien alde batetikan, jolas garaian zer egin nahiko luketen, eta hau banatzen zaie lehenengo mailatik 6. maila bitarte, eta bestaldetik galdetzen zaie zer duten bestei eskaintzeko. Zergatik, ze ikasleak irakasle bihurtzen dire, bai? Eta hauek 4. mailatik 6. mailara, ja adin gehiagokoak. Hori da. Guk zer egiten dugu? Ematen dugu astebeteko epea. Hori egiteko papertxo hori bete eta tutoriak biltzen ditu eta tutoriak bizitpoza taldeko kidei ekartzen dizkigute. Ikasleen eskaerak jasotzen ditugu. Zer egiten dugu? Zein da hurrengo pausua? Jarduerak aukeratzea, bai? Eta, agertzen dire edozein motatako jarduerak. Baina, baldintzak dire bi gutxienez 10 ikasle egon behar dire apuntatuta, eta arriskurik gabeko izan behar du. Zergatik, esperientzia du gontan, eta adibidez eskatu izan digute parkur egitea, patinajea egitea, eta horiek ezin ditugu antzinera eraman. Eta gero, ikastetxe bezala segun eta ze helburu ditugun ere, horren arabera aukeratzen ditugu ariketa jarduera bat, edo beste. Aurten 7 jarduera desberdin ditugu. Hurrengo pausua zein izaten da? Jardueraz aparte, lehenengo jarduerak aukeratu, eta irakasleak izendatzen ditugu. Eta beraiekin egiten dugu bilera bat. Bilera hitza ikaragarri gustatzen zaie eta benetan importanteak sentitzen dire eta guk sentiarazten ditugu ere, bai? Hor, azken finean, beraiek dire txikien eredu, bale? Taldekatzeak egiten ditugu eta beraiek antzinera eramango dituzten jarduera horiei izena jartzen diegu, bai? Jartzen diete beraiek. Eta egiaran agiz polita izaten da, beraien arteko, eztabaida horiek. Behin jarduerak finkatuak eta ikasle irakasleak izendatuak egiten duguna da gelaz gela pasatzen gara eta talde bakoitzak bere jarduera aurkezten du. Eta momentu hori da apuntatzeko momentua, bai? Hau ere ikaragarri polita da, ze taldeak norberak bere burua aurkezten du eta beraien helburuak jarduera horien ezaugarriak aurkezten ditu. Eta gero heldu da gure lana, taldekatzea eta ordutegien antolaketa. Ez egunetan izango den, hemen gertatu adibidez aurten gertatu zaigu, 3 ekintza, 3 jarduera, 2 egunez egingo dela, jende kopurua handia delako. Hori da. Eta hurrengo pausua zer da? Martxan jartzea. Proiektu honek urritik maiatzera bitarte hori irauten du eta egunero, astelehenetikan, ostiralera izaten da, uste dut ez dudala hemen ezer azten. Taldekatzea egiten dugunean eta talde bakoitzaia bere ikasle zerrenda duenean, zerrenda ematen zaie eta olako karpetatxoak. Erran karpetatxoek kriston exitoa dutela beraien artean, orduan zerrenda pasatzen dute, zergatik, apuntatzen diren ikasle horiek konpromiso bat hartzen dute. Eguraldiak ere izaten du gure eskolan eragina, bai? Euria baldin badugu denak etortzen dire, baina eguraldi hona gehiematu da berri aldera eta eguraldi hona azten dela erari, errexara, aztu zait. Orduan beraiek pasatzen dute, ikusten badute ikasle bat 2 asteetan edo ez dela etortzen gelati pasatzen dire, gogoratu! Edo askotan beraiek ere bila joaten dire jolas garaira. Eta karpeta honek, ezinbestekoa ikusten dugu. Balorazioa ere egiten da. Balorazio hilabete bukaeran elkartzen ditugu, irakasleak, eta jarduera guztien baloratzen dira, ze zalantza, ze sentsazio izan duten, gertatu izan zaigu bakarren bat bertan bera ustea eta berriren bat sartzea 2. hilabetetik aurrera,
gertatzen aldire olako gauzak. Gero kurtso bukaeran irakasle haueri diploma bat ere ematen zaie eta gozarindola edo ere egiten da parte hartzaile zein ikasle irakasleekin. Eta, bueno, aurtengo hau handitzeko a ver bueno, ara bai, vale. Bueno, aurten gutxi gara bera, gelditu zaigu horrela. Eskupilota, bueno, exito gehien izan duena dantza ezaten da, euskal dantza behar du izan, bai edo bai. Gero eskulanak ere bigunetan ematen dire, eta jolasak txikiekin ere bai. Hemen adibidez kontu kontari, agitze ariketa polita da, ze hemen egiten dituzte ipuinak antzestu, bai? Orduan, astelenetan, hirugarren ziklokoak egiten dute, hori bai, eta astelenetan hizkuntzako espezialistarekin edo ipuina aukeratzen dute, astearte eta ostegunetan ensaioa, eta ostiraletan antzezpen eguna izaten da. Honetarako, zazpi bat irakasen konpromezua behar izaten dugu. Eta, bueno, egiarran pozik gaude, konten gaude. Eta bertzerik gabe, pues, hau da erran behar nizuen guzia. Mila esker.